Vale, tu planta o la carne. Asuna, honor garbikuen lasterketie, hementxe datoz, lehenengo itzuli erbi egin dabe, beraz, orain hiru itzuli geratzen dire. Lehenengo tokizen Guillermo Sánchez, Karen Sotz, Saldizegaz. Ia, biengunetik zelan urteten daben, Guillermo Sánchezi aurri hartu dutxo egoitz Luisa da momentu honetan lehenengo doiena, Eusebio Saldizegaz, egoitz Luisa lehenengo, hementxe da egoitz Luisa, itzuli bi geratzen dire. Bigarren tokizen kasu honetan Guillermo Sánchez, hirugarren Santi Telleria eta laugarren Ibon Etxabe. Hortxe ba, azken itzulia begire datoz, Saldizbek indartzu lehenengo tokizen, egoitz Luisa, bigarren Santi Telleria, hirugarren Guillermo Sánchez eta laugarren Ibon Etxabe. Ia bihurgun horretatik zelan urteten daben, arazuekor, gelditzu eginda Saldizetariko bat, ia zer gertatzen dan, atzera begire Santi Telleria, orain aurrera eginda hau Santi Telleria berala lehenengo momentu honetan lasterketa buruen eta atzien geratu da egoitz Luisa lehenengo ibili dana, azkeneko Lucie, Santi Telleria momentu honetan lehenengo, beste hiru saldunek atzetik, Santi Telleria gelditzen, eta hortxe Santi Telleria lehenengo, bigarren egoitz Luisa zailkatu da, lehenengo Santi Telleria, bigarren egoitz Luisa eta hirugarren Guillermo Sánchez. Finalerako sailkatute hirurek eta finaletik kanpora geratu de Ibon Etxabe.